azaren nababia, domeka, giro oso umela, bueno, ez da hotzan dirik, epelantzien, eta gau, atzo hori pilo bota zeuen, eta nahiko gau epela izan da, eta orduan, moten dugu perretziko nahiko txegon dela, eta orkatzak gozez eziela geratu. Hemen ikusten da, baina, baten bat be geratu da, txikitxo izan arren. Hemen ikusten da orkatzak ibili dizela, baina garrantzitsuena da, leku honetan oin arte ez dara perretzikorik egon. Eta azken urteotan ibili gara, proba nahikotzu egiten, ezberdinak, ereiteko eta ikusten da, apurka-apurka zabaltzen hasi dela perretzikoen produzioa. Eta hori oso sinale hona da. Hor behanda ikusten da, baina, hemen zuze itzi dore bintzat. Pasada bada, orkatzak zer jandoren gorkoan. Pilo badauz. Trukutzek pilo. Batzuk itidorez, banaka batzuk gautxik itxue, baina egin esan, kasu honetan, ereiketa prozesua eduken guztia. Hemen ikusten da, behitu. Hau, janbarik itidore, atarata, eta, pilo, zer izango etezan hau, orkatzak hemen dipasa horretik, baina, itzela. Bate mageratzen da, tartien, baina, sorionez. Janda gauz, baina, no se pengin aiztuten dore baten bat, eta izan politiek. Hau, gaur historikoa izango litzake. Baina, beste txigitxuek, eta ondoan janda, baina, hau, zer da janda dauena, eta norri honekoak, norri honeko turkutzek. Harrigarriz benetan, zer jandoren. Hau, izan alzan, baina, historiko gorkoa. Ezkarra baten bat, etxe doren. Hemen baskarizik endukote baten bateria. Eta horretarizek abizo uste, familia osoa dagoela. Nire zain. Txikitxo diez, baina politxe. Ametik ediz pasaugar, orkatzak antza. Hone bai edarrak. Ia, gehiago dagoen. Behitu kondo. Amentzen gure beste bat. Inguru hau bertako karkusa, bertako aretz eta aretz familiako zer dauz, arbolak. Eta oin arte ez da egon, gehiago aretz amerikarran eta. Baina emoten dubia hasi dela bai. Pilo dauz. Handitxuenak hartu eta beste gamen geratuko diaz. Eta hemen, lehen esan dakoa. Aretzen, ia hondi guztien da, neutsizaz. Aretzen eperri zen.